zuritasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz antzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Bihotz honez entzun jauna gure eskariak. Sendo ezazuaren zure semeigen artetik piztua gandegun fedea. Gregorio gure semidea piztuko den itxaropena ere, eta jokin ere, gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege biziko eta gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoloan Filipotarre, zeri diot, guzeruan dugu gure herri, eta itxaro, handik itxaroten dugu salbatzailea, Jesu Kristo gure jauna. Berak aldatuko du gure gorputza ezer ezau, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez. Gauza guztiak menperatzeko duen indarrez. Jaunak esana. Jesusek onela esan zion jende taldeari, aitak ematen didan guztia, nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez bainaiz jaitsi, nire nahia egiteko, bidali nauenaren nahia baizik, eta hau da ni bidali nauenaren nahia, eman didanetik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da nire aitaren nahia, semea ikusten duenak eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Jesusek erakutsi zigun otoitza errepikatzen dugun aldiro, hau da, aita gurea, esaten dugun aldiro, esaten digu gure zeruko aitari, egin bedi zure nahia, jaunaren nahia, hain zuzen ere jaunaren borondatea, hoixe da guk esaten dioguna. Eta hain zuzen ere zein da jaunaren nahia, zein da jaunaren borondatea, kasu batzutan, kasu konkretutan behintzat oso zaila izaten da jakitea. Baino bestetan badakigu oso garbi zein dan jaungoikoaren borondatea. Berak esan digulako. Alde batetik eskatu digu elkar maita dezagula. Berak maitatu izan gaituen bezala. Hori jaunaren borondatea da. Berak ere, bere borondatea da, eskatu digu elkarrekin edo elkarri laguntzen saia gaitezela. Batez ere,
bakarren bat premian dagoenean. Hau da, jaunaren borondatea, jaunaren nahia da, izan gaitezela elkarren gertuko norbait ikusten baldin badegu, premian dagoena, ez gaitezela gogortu bezala, hotz bezala gelditu. Baizik eta gure bihotza izan dadila Jesusenaren antzekoa. Horregatik da, haien importantea, edozein momentutan gure ingurukoak sentitzen dutena, edo bizitzen ari direna, edo pasatzen ari zaiena, nola baitere kontutan eukitzen saiatzea. Guk ere nahi izaten dugu, guri laguntzea, premian gaudenean, eta jaunaren borondatea, jaunaren nahia da, saia gaitezela horrela jokatzen. Besteak beste, norbait galtzen degularik, gertukoren bat hiltzen zaigularik, oso importantea da elkartasun hori sentitzea eta elkartasun hori eskaintzea sufritzen ari direnei. Gaurkoan, Gregorio despeditzen ari geran honetan, eta Jokin ere gogoan hartuz, danak hemen zaudeten guztiok, hemen gauden guztiok, hoxe nahi dugu familikoek, gertukoek senti dezazuela. Guk ere gertutik zuekin edo elkartasun hori azaldu, gertutasun hori senti dezazuela. Baita ere badakigu jaunaren nahia, gaurko evangelioan entzun dugu, jaunaren borondatea da, ez da dila inor galdu. Esaten dio Jesusek aitari, zuk eman dizkidazunetik ez dezadala inor galdu. Eta danak eduki dezatela betiko bizia. Hau da, Jesusen irakaspenetan gauza garrantzi handienetako bat, betiko bizia. Jesusek erakusten dizkigu gauza asko eta eskatzen dizkigu gauza asko mundu hontarako balio digutenak, gure eguneroko bizitzan hobeak izaten eta ingurukoei bizitza alaiagoa, atseginagoa egiten laguntzen digutenak. Baina ez da hortan bakarra gelditzen Jesus. Jesusek betiko bizia aipatzen digu. Hau da, heriotzaren ondoren dagoen bizia. Horregatik, gertutik norbait galtzen degularik, nahi du Jesusek garbi eduki dezagula jangoiko on horrengana goazela. Datorren igandean, Elizak ospatuko du hartzaionaren igandea. Hain zuzen ere, Jesusek ejemplu hori jarri nahi izan digu. Bere burua azaldu nahi izan digu hartzai on bat bezala. Gutako bakoitza pertsonalki ezagutzen gaituena. Gutako bakoitza pertsonalki maite gaituena. Eta gutako bakoitza zaindu eta zoriontasuna eman nahi diguna. Hoxe da, Jesusek guk garbi eukitzea nahi diguna. Heriotza beti gogorra da, heriotza beti tristea da, eta hori hor daukagu beti. Baina nahi du Jesusek, naiz eta momentu gogorra izan, ez dezagula itxaropenik gabe bizitu. Berak garbi utzi nahi izan digu, maite gaituela, eta eraman nahi gaituela goiko zeru hartara. Gaurkoan, Gregorioren alde eskatzen diogu gure goiko hartzaionari. Berak har dezala goiko zeru hartan, eta Jokin ere bai, bik har ditzala goiko zeruan. Euki dezatela erabateko zoriontasuna, betiereko atsedena. Jakinik ere gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin bukatzen, aldatzen baizik. Horregatik, hoxe da gure itxaropena. Haiek, handik gure jaunak har ditzala eta handik gure alde egin dezatela. Euskal dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Hartuz jauna, inaz
eskaintza honi. Gregorio eta Jokin zure zerbitzariak zure erreinuan sar daitezen, bere maitasun misterioan bat egiten gaituen zure semearekin. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidu, betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako iniz daitezen. Gehiago oraindik, bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen degula. Santo, Santo, Santua, dira guztien jainko jauna. Zerurak beterik dauzka, zure bizia. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruntzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure semeak eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure zerbitzari onartu deituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldu dagoen zure eliza, eramazo maitasun osora.
Francisco gure eta santuarekin, Florentzio gure hartzearekin eta egin gizon guztiekin baten. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean joan diren gure besekideak, Gregorio Arana, Jokin, ere anaia, eta bere hildako guztiak. Arritzatu zeure aurpegiaren, argi. Erruk izakizkitu arren guztio betiko bezitza iritsi dezagun, Hangoikoaren ama Maria dolatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolo santuekin, San Juan Bautista gure herriko zaindariarekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batea gorez zaitzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoan guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, oseta aintza guztia, gizak eta gizaki guztietan. Sanpatzagiak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zenuetan zerana, santu izan bedizute izena, ekorre Jangoikoaren bildotsa zoken zaituzu mundu goberatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zoken zaituzu mundu goberatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zoken zaituzu mundu goberatua Hona hemen jangoikoaren bildotsa munduko goberatua kentzen duena, zorion zuak jaunaren markadeitua. Jauna, nire zinok, zure etxean zorteko.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Familiari une samin hauetan laguntzera. Gregorio eta baita Jokin gure senideei azken agurra egitera eta Jangoikoari bere animaren alde erregutzera. Otura dugu ere, datorren igandean ere, bere haien alde eskatuko dugu bezan nagusia. Amaiketako bezetan, berriz ere eskatuko dugu haien alde. Eta, oain, bukatu horretik, azken erresponsoa egingo dugu. Eskatuz Jainkoari, oain entzun dugun trikitixa honek, zeruan sartzea adierazi bezala. Beti, betiko, gure aita, zeruetan zerana, santu izan beriz zure izena, etor beriz zure erreinua, egin beriz zure naia, zeruak ezela gurrean ere, emaien duzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten tabian aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Ireki ezaiezu jauna, Gregorio eta Jokin, gure senideei argi eta pakeren zure etxea. Beroien alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesu Kriston jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela Jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean.